Egunon. Bueno, kafe hartu baino lehen hau azkenengo txampa, bai? Jokabi suizidaren prebentzia familiaren muen. Hau beste patata bero bada. Eta gehienetan ikastetxek heldu behar dozuen gauza bada. Eta gaur ikusiko duguna hemen izango da, ba, adierazeko ditugu baliabide batzuk, muga batzuk, ere bai, barrera batzuk, hau guztia garatzeko. Lehenengo eta behin, diskurtso hau osatzeko nahiko nuke hemen dikastea. Eta da, osasun mentaleko arazoen gorakada esanguratsua eman dela, ezta? Eta batez behor, mugarri badago, eta izan da COVID pandemiaren ondorengoa. Dano dakigu hori, ezta? Gutxi gora bera. Batez bere gure barne esperientzian, zein komunikabideak esaten dutenarekin, ezta? Haien artean, esaten dutena da, osasun mentaleko arazoen inzidentzia bikoiztu egin dela Europako herrialde gehienetan. Eta hau entzuten dugunean, askotan, gure pertzeptzioa holako zerbait izango litzateke, ez? Jo, ba, depresio gehiago izango dabe, edo ansiedade gehiago. Eta horrelako gaixotasunak edo horrelako naste emozionalak ohikoago ematen dira lehen baino. Hau ez da guztiz egia. Antzeman dana eta laua izetara zabaldu dana izan da jokabide suizida. Larrialde zerbitzuetan egin dira horrelako inkestak, ez horiek hemen, baizik eta kanpoan ere bai, eta Europako herrialde ezberdinetan, estatu batuetan ere bai, eta antzerako joera bat eman da. Eta joera hori izan da, larrialde zerbitzuetara gero eta gehiago, gero eta gazte gehiago, hartatu dituzte suizidio saiakerak egiten. Larrialdi zerbitzuetan. Eta batez be, suizidio jokabidea azaldu dabe neskak, neskek. Zeatik, ez dago garri zeatik, baina Jonek aipatzen zaban bezala, neskek laguntza eskateko joera gehiago daukate. Eta gizonezkoek dira, gizonezkoak dira askoz ere letalagoak, hau da, hiltzeko, nolabait bide askoz ere arrakastatxuak bilatzen dituzte, eta laguntza gutxiago eskatzen dabe. Eta ez bakarrik hori, suizidio saiakerak areagotu direla, soilik gainera autolesio ez suizidak areagotu egin dira. Eta batez be, eta hori zientziak esaten dau, ez, artikuluetan ikus ditzakezuen, 16 urtetik aurrera. Beraz, ezin egon emozionala handia dagoela, dudik gabe. Baina nahazte, bueno, nahazte edo arazo soziologiko bat hor daukagu. Eta da, suizidio saiakera handitu egin direla. Eta horrelako elkarrizketa batean behin orain dela gutxi aditu bati galdetu zioten. Eta ze pasatzen da hemen, nola kudeatu dezakegu hau guztia asko hobeto? Eta honek erantzun zuen horrela. Beira, kontuatu gazena da, badudela gazte batzuk, zeintzuk, azaltzen dituzten arazo emozional darriak ere bai, oso entzunak dira familia ere muan. Eta oso konektatuta sentitzen dira. Baina beste gazte batzuk daude, zeintzuk, sufritzen ari dira, eskola eremuak egiten du alduen guztia, eta pentsa, pentsa, esperientzia larriak izate dituzte, jasarpenak eta abar, eta eskola eremuan ondo detektatu, ondo antzeman, errekurtso guztiak, baliabide guztiak martxan jarri, deitu familiari, haizu, hau gertatu da, eta familiak ezer ez jakin. Nolabait esaten zuten azan, gazte askok ez dutela gurasoekin partekatzen beraien esperientzia emozional ona zein txarra. Eta batez be, txarra. Eta esaten zuten azan, hau zala oso bere esanguratsua.
jakiteko zeintzuk dauden muga hortara gerturatzen. Oratzen duzue, kontinuna edo gure piramidea. Muga hontara, ideaziotik, akziora pasatzen, gora gauza berdina. Beraz, guazen ekartzera familia, zeatik funtsezko faktore bada. Bueno, hasi naiz diskurtsoa hemendik abiatu dut. Baina guazen diskurtsoa abiatzera be bai, pizkat ez pentsatzekoa emateko. Ea zer eskaintzen dan. Ni aita naiz. Neri inoiz ez diate, inoiz, suizidari buruzko ikastarorik eskaini. Suizidio jokabideari buruzko ikastarorik eskaini. Eskaini didate drogak, sexu harremanak, teknologia berriak, sare sozialak, zei hilabetera sare soziala berri do. Eta poste naiz, eh? Claro, suizidorik ez. Eta, esango zuen, bueno, Alex, hau ikastaro bat, gehitu daiteken beste ikastaro bat izan daikeala, ez gainera, joe, ez dakite ikastetxe batek hau bultzatuko lukeen, ala ez. Ze, bultzatuko balu, esan nahi dago gure ikastetxean behar bada suizidio jokabide handia dagoela, eta hori azaleratzea. Eta hori ez zaigu komeni, kanpora begira, ze, auskalo, zer petatuko gaben jendiak, ez? Hau da, kuantitatiboa. Ikuspegi kuantitatiboa. Ikastaro bat, guazen erabakitzera, ikastaro hain beste emango ditugu, eskineko ditugu. Bai? Baina kualitatiboki, ze gabiz esaten? Man buelta bat. Ba, beira. Drogak, ikastaroak ematen dira, zeren eta zerbait ezitu daiteke. Drogetan, beraiek, gaztetxoek, ba, ezet ezatea. Edo jakitea, ez, erabaki onak hartzera. Helduok, nola ezitu drogetan, gure gaztetxoak. Zare sozialekin, berdin, erabiltzazu, zare sozial erabilpen ona eman. Gurasoek, kudeaketa, guazen kudeatzera, zer egiten dozu, nola egiten dozu, ez? Ezigarria da. Eta orduan suizidarekin zer? Kualitatiboki esaten ari garena da, suizidioa ez dela ezigarria. Beraz, nireta simbolikoki, ikastaro honek, behar duena da hau aldatu. Bete-betean. Ze gure mitoa, gure inkontziente kolektibo horretan, dagoen mitoa hemen sartuta daukago. Barru-barruraino, barrentan. Eta berri dozango dut, gure barruan dagoena da, suizidioa ez dela ezigarria. Eta horretik ez dugu eskainiko inoiz. Eta, klaro, ezigarriaz baldin bada, gurasoak ez ditugu ezituko, ez da? Zeme alabak ikasleak ere ez. Hori bai, guazen protokolo horiek guztiak aplikatzera, noiz? Azaltzen denean arazoa. Eta orduan, etortzen dira gurasoak eskatuta, batuk oso. Eta orduan, guazen esatera zer egin behar duten. Guazen enpoderatzea haiek, ez da? Nola? Edo kontrakoa. Ez ki arazoa barruan dago, gurasoek daukate arazoa, familian dago. Bai, garba da bai. Eta zer egingo dugu? Konbentzitzera goaz. Edo berdin da. Kualitatiboki bigarren ikuspuntoak izu zein den. Jarraitzen dugula esaten horrela, suizidioa gaixoen arazo bat dela. Konfirmatzen dugu. Eta esangot gehiago, nire garaian esaten ziren gauza zela, ezare burutik zano. Hori gabiz esaten. Eta orduan zer egingo dugu, zein da erantzuna? Edo protokolak aplikatzea, edo jonek gure ikasle guztiak hartatuko ditu. Benga, jon edo jon bezelakoak.
edo ambulantzia bat jarriko dugu bera etxe ondoan. Edo beste burutazio bat izaleke, guazen pentsatzera, a ber, psikologoak. Hoiek behar ditugu. Guazen zartera psikologo bat, gela bakoitzean. Balie bien gati balin bada, zatik ez. Eta berdin-berdin joango gara konfirmatzen suizidioa dala, suizidio jokabidea barkatu, dala gaixoen arazo bat. Beraiek hartatu eta konpondu behar dutena. Horreatik, hemen zaudete gaur, honeatik. Ikuspegi komunitarioa daukagulako. Irakasleak zarete, bai. Eta hau zapila bat egitu zuen. Eta erantzukizun haundixa daukazue. Baina haien gainetik, da hori, ez hitzea, ez? Pertsona bat, komunitatean, pertsona egitea, garapena, nik horrela ikusten dugu gutxienez. Eta suizidioa, ezin dugu, hor, tapau, ez? Bale, orduan. Agustia, hausnarketa hau zuekin konpartutu da gero, horrein itzein dezakegu familiaren funtzioa zein den. Familiaren funtzioa oso beharrezkoa da, lehen aitorrek esan dau. Segurtasun plana, familiarekin egiten baldin badozue, erainkortasun handiagoa izango da, egia da. Familia sartu behar dugu ekuazio honetan. Baina ez, nire ustez, orain arte sartzen den bezala. Sistema ba, guztien den, ikuspegitik. Baina eskolak badaukaz, eskola da komunitate bat. Eta daukazue sekulako aukera, familiarekin lan egiteko eta familiak ezitzeko. Eta benetan hori izango da, suizidio eta suizidio jokabideen prebentzio lan itzela. Agustia esan da gero, ezaitu ustez orain irakasle bezala tratatuko, baizik eta familia bezala. Zuek zareten nire gurasoak gaur. Eskerrik asko Maialen etortzeagatik, Jon, Aitor, Osama. Bost lagun bildu gea hemen. Lehenengo suizidio jokabideari buruzko ikastaro honetan. Asko eskertzen dutzue, zuen kemena, hona etortzeagatik, eta zuen jakinmina, pixkat asetzeko, sortu dut, 30 minutuko, ez gehiago, zozo lan betuta zaudete, 30 minutuko ikastaro, hau? Guazen astera. Bueno, lehenengo eta behin, azpimarratu behar duguna, bakizu zer dan? Ni aita bezala, ez nintzateke enteratuko nire seme alabek suizidio pentsamendurik duten ala ez. Nola, zu alez? Bai, ala da. Baina zu ezala horretan aditua? Bai, baina ez nintzen kenteratuko. Eta nola gerta diteke hori? Ba, horrela da. Ez nintzateke enteratuko soilik nire begiekin ikusten baldin badot. Beste hausa bada, galdetzen baldin badot. Eta lehengo unian gainea junitzen, behira, ikastaro batera eta zan zidaten zein garrantzitsua den konbertsazio txikiak, elkarrizketa txikiak izatea. Eta esan zidaten bebai, nola galdetu behar duten. Eta ikusi, hemen daukat datu batzuk, ze guk aztertzen ditugu datuak eta nahi ditugu datu kontrastatuak ezta. Eta ikusi, amaimia lagunekin, amaimia aurrekin, ez nera bekin, aurrekin, behatzi eta 10 urteko aurrekin egindako ikerketa bat. Haien artean, 137 gurasoen gurasoak ez zira enteratu, suizidio pentsamendoak zituztela. Eta 188ak ez zekien suizidio saiakera egin zutenik. Beraz, honek zer esan nahi dago? Ba, aukera gutxi daukogula, soile gure begiek egiten ikusita, gure semeak edo alabak, suizidio pentsamenduak edo saiakera egingo duenik ala ez. Eta tamalez, bakizu zer, hori konfirmatuta dagoela gero datuetan.
Zeren eta sintomatologia soilik ikusten baldin badago? Soilik, horren begira baldin bagare? Ez ditugu denak harrapatuko. Ez. Ze, min mental hori, esperantza ez, adori dana, pribatua izaten da. Eta ez da adierazten askotan, eta ez da entzematen. Zeren, eta ez da galdetzen. Orduan, indartu behar dozue, kudeaketa eta detekzioa. Indartu behar dozue, ez dago zue beste aukerarik. Eta orain, gure lana da, nahi lana da, zuek prestatzea hortarako. Bai? Prestatzea. Orduan, lehenengo eta behin, galdetu egin behar dugu. Noiz galdetu, kezka duko gonean. Eta ez bakarrik kezka. Behar bada, ez dago geizki etxian, etxeko eremuan, 13 urtekin, gaztetxo batekin hitz egitea zer pertatzen duen suizidari buruz, nola sentitzen den, eta ea suizido ideiak ditun. Mina emango dio, ez dut zartuko, ez. Kontua da, zeatik ez dugu hitz egiten? Ba, behira, hemen ez dugu hitz egiten, arazoa ez da zuek bakarrik ez duzuela hitz egiten, inorrek ez duela hitz egiten, hori da arazoa. Elduok ez dugula hitz egiten. Baina ez pentsatu, hemen irakasleok, bai oso gutxitan hitz egiten dugu. Pentsatzen duzu bai psikologaren gara bideratzen baldin baduzu bai askotan berai galdetuko da ben, edo jakingo da ben nola hartatu? Ba behar bada ez, Ordan, zer ez nahi da honek? Hitz egin behar dugula. Eta zaitik ez duzu hitz egiten, ba bera, gurasuek hau esaten dozkue. Ideia sartuko diot buruan, edo behar bada hitz okerrak erabiliko ditut. Nere semea ez da horrelakoa, Nere semea ez da gorroi horietan. Ni etorri naiz bakarrik pixkat, ona, ba bueno, handiak esan zostalako. Baz, nire semia, ez da horrelako gauzak gertatzen zaizkion bat. Hain zuzen ere, horregatik galdetu behar duzu. Ze, beira, pentsamendu hori, suizidio ideazio asko dagoen familietan bebai gertatzen da. Eta horregatik ez dugu galdetzen, batzen dugu lako gure semea, gure alaba, dala, eredu hon bat. Claro, xatik, ez dauk arazorik ez da, suposatzen da, ondo dijoa la eskola, lagunekin ere bai. Pentsamendu hori ez da egokixa, ez da erreala. Xatik, juten baldin basa, zaitik pentsatzen oso gure semea labek ez dutela galdetzen. Ez dutela konpartitzen, lehena esan dutena. Ba, beraiek pentsatzen da, zuk pentsatzen dozula, konpartitu ezkero, hautzat hartuko dozula. Ero, arreta deitzea nahi duzula. Edo, gaixotzat hartuko dozula. Eta batzuk, semeala batzuk benetan ezin dabe azal, noa sentitzen diren. Ez dabe bilatzen hitzak. Ondo ez abai, hor nun baita. Baina ez dakiten hola saldu. Eta batzuek ez dabe gurasoak kezkatzen nahi. Txepetatzen dabe, ez direla kai izango sortuko duten min guztian, beraiek, beraien gurasoak hori aguantatzeko gai ez direla izango. Eta orduan, semea alaba batzu bakiru zer, egitu dutena da gurasoak babestu. Zati pentsatzen dabe, hori, ez dutela aguantatuko, izan behar dutena. Hain fuertea da. Edo zure reakzioen beldur naiz. Eta zein da beldura handiena, nire sentimenduak ezeztatzea. Nire sentimenduak diren bezalakoak direla ezeztatzea.
Eta hau ez da bakarrik suizidioaren gainean hitz egiten gunean gertatzen. Lehen gunean hauan full partido batean, eta han zauan porteo bat, eta gaur egun futbolan, ez dakize pasatzen da, baina gaztetxoekin, oso gaztetxoekin, ja, ematen dira holan, ez? Guraso batzuk, ez? Ez dute respetatzen. Zer dan eta kirol legea eta hori dana, ez? Hasi ziren esaten, pakete, portero, pakete! Desestabilizatzeko, amabi urtekin. Eta orduan, hasi zen gola jasotzen, eta hasi zen negarrez, partiduan. Bukatu zen partidua, juntzen gurasoen gana, eta hau gertatu jat, ikusi zen sandozten, sandozte hau, eta behira, oso gaizki zinten negarrez. Eta, kasu horretan aitak eta amak, bueno, aita, uste dut izan zala, basan zotzen. Hoi ez da gia, ez dutu eze bezan. Emozioak, larrixena zen emozioak ezetzatzen nahi zala. Nahi zabala babestia aurra, bai, zatik. Indartxoa izateko, nahiz eta kritika jaso indartxoa izan behar zea. Horretan gabi, zondiokan. Aguantatu hain behar dozu. Baina, tamalez, horrekin egiten dena da ezestatu sentitzen dituen emozioak. Bereziki horreatik, eh? Orduan, ze pasatzen da honekin? Ba, ikasten dutela, edo emozioak ezestatzera, edo pentsatu dutena da, nire gurasoek ez daute lagunduko, edo, ez? Eta denborarekin, pentsamendu eta min mental hori aurrera di joan einia, eta nik ez baldin bauzka balia bideak hori kudeatzeko, ze pasatzen da? Ba, ezerrek eta inorrek ez dit lagunduko. Ikusi, bi hauek, guk lan egiten dugu gaztetxoekin. Ba, dauden, iltzatuta dauden bi esaldiak dira hauek. Nahizta gurekin egon, ez dit inorrek lagunduko eta ez dit ezerk lagunduko. Hau oso larria da. Orduan, klaro, Jon, Unai, hemen ekaitz perfektua sortzen da, ze... Eta hemen triple bat botatzen dugu. Guraso epentatzen dabe, suizidioa ideia sartuko dut, eta komunitateak, gizarteak berdin pentsatzen du, eta helduok jarritzen du esaten, hau horrela gertatuko dela, eta zuek pentsatzen, eta seme alabe pentsatzen, inorrek ez duela lagunduko, ez daukalako gaitasunik, eta suizidioa dela zerbait, hitz egin ez behar den zerbait, ekitz perfektu bat ematen da gure gizartean. Horten, atzo, aipatzen ginoan, ez da? Zuen gana bideratu nintzen, irakasle ona. Gaur gurasoekin berdin gertatzen da. Eta orduan, gurasoei hau esan behar jakue. Hau agerian jarri behar da, mapa hau. Agerian jarri behar da. Bai, prebenitzeko, bai horrelako egoera bat antzematen denean. Ze, ez dakite. Ez daude ezituta. Eta zango didazue, bueno, Alex, baina sortu da egoera, oin guazen ja errekurtzuetara mugatzera. Ziko eskuntza oso garrantzitsua da, eh? Ni baldin badakit zer egin behar duten eta zer ez duten egin behar, hobeagoa izango da nire jarduera, eta hobeto kontrolatuko dut egoera. Horretik, atzo, esaten nion hemen lankide bat, nola zein garrantzitsua den prestaketa hau. Jakiteko, zer gauza ingo ditugun ezberdin, urrengoan. Bueno, ba orain, ikusi, hau guztia dakizuela, oin dekalogo bat prestatu dut zuentzat. 10 gauza. 10 gauza importante. Guazen, lehenkoa. Aitor, esan duzu. Ziur zaude, pre zaude zure semalekin hitz egiteko? Bai, ni bai, ni bai. Gainera fidatzen naiz. Oso ondo, Aitor. Venga,
Lehenengo eta behin, ez beldurtu. Ez beldurtu, esaten baldin badotu, hiltzeko gogoa daukala. Eta zuzenean ez deitu, ez? Ez pentsau, suizidio pentsamendu bat izatea, dala urgentzia bat. Ze, klaro, zu Googlean sartzen dozunean, batzutan ni bilatzen ditut, bilaketak egiten ditut. Suizidioan erabezan, eta salten da, 0.4 deitu, baina deitu ja! Eta nik esatu, bueno, bai, ondo dago, ez? Suizidio jartzen dozu, suizidioa komunean, suizidioa lakontxan, eta 0.4 saltzen da, nien, pum, ostika bat emate dutu. Ondo dago. Baina horrek dakarren erreakzioa zer da? Urgentzia badaukat. Eta gurasoekin, behin espiral horretan sartzen zarenean, zurrunbilo horretan sartzen zarenean, antxiedadez betetako zurrunbiloan, ez daukatzera gueltaik ez du ezertarako lagunduko horrek, eh? Eta esaten notzuen atzo, gazte batekin, bere aurrean zaudenean, ikusi nik gazte asko hartatu ditut, suizio saiakera egin da gero. Azela zaitua, hartu dutenean, guazen kontaidua zu berriro nola egin zenuen prozesu guztia. Eta nire erreakzioa zen, validatzen emozioak, eta ez gain emozionaltzen. Hori ikasi behar dabe, gurasoak. Eman dezakegu abeza, bai, baina gain emozionatzen maldin bagea, atazen maldin bagea, ez? Galduko dugu. Hori da, Aitor, ikasi, ez beldurtu. Gaitasuna daukazu, empoderatu zeitez, gaitasuna daukazu, gainera ikusi, eskola, hemen daukazu ere bai, eta ja, hemengo irakasteak prestatuta daude. Eta zein ondo funtzionatzen duen eskola, ez da? Sistema ere muak babesa ematen, ez da? Zein olako zirkuiteria ja eginda dagoen, ez da? Benga, komunitate bat gara. Horrela pentsatuko dugu, orduan ez beldurtu. Bale? Zeren eta beldurtzen baldin batzea, zein zabizadierazten? Etxipena eta ezintasuna. Eta gehiegi gain emozionatzen baldin batzea, normalian antxiedadeak hitz egiten dago, eta antxiedadea dagoenean atzetik bultzaka. Antxiedadea atzetik dagoenean bultzaka, emozio zaila, gertatzean da emozioak bultzatzen duela jokabidea. Eta orduan, edo gehiagizko babesa ematen dugu, gehiagizkoa, eta tan izan behar da kontrolpean, edo ez dut ikusi nahi, eta hor konpon, Mari Anton, babes eskasa, edo erruki gutxi, edo kritika sakona. Orduan, bat hori, ez beldurtu, bi, entzun. Entzun, eta kontaidazu gehiago. Eta adierazpenak, beti konpazioarekin, atzo aldatzen zozten, zeir da konpazioa, bai, Aitorrek esaten zuen bezala, ez? Da, empatiaz, baino aratago di joana, baina da, konpazioa da, unkitzea, bestearen sufrimentua. Eta horrekin ez fusionatzea, unkitzea. Unkitzen hau. Unkitzen hau sentitzen dozula, baina ez naiz fusionatzen zurekin. Eta unkidura honetan, konpazioa da supergarrantzitsua. Eta nola egiten dugu konpazioa, ba hori kritika, epaiketa guztiak entzen ditugunean, eta esaten dugunean, mingarria izan behar da horrela sentitzeak. Mingarria izan behar da. Ez? Unkitzen zaitu. Gain esperientzia. Kontaidazu gehiago. Orduan, entzun, ez eman iradokizun, ez iradoki konponbiderik baizik eta entzun. Ez zaitez zaiatu ideia hori burutik kentzen. Pertsonarrek ideia hori ditu momentu honetan. Utzi, ideiak
pentsamenduak hemen egoten baldin badie, ikusi hau da gaztei irakasten jagun lehenengo gauza. Paradogikoa esango ez da zu, ez da? Ez dakit, egon zan momentu bat, gure historian, ez, eskuartzean, zala dana ezabatzea. Kontrol mental, pentsamenduak ezabatu, ondo bergara. Eta, klaro, suizidio pentsamenduak, zuk baldin mazoiaz hori bidaltzea, mezu hori, suizidio pentsamenduak ezin ditut ezabatu, eta hemen jarraitzen dira, eta... Gero eta oker, eta gaina etortze zaizkit beste pentsamendu negatibo batzuk, eta hemen daude, eta... Eta guk erakusten jaguna zer da. Onartu. Hemen daudela, eta ikasi bebai, ikasi, begiratu. Nola hemen egoten ere bai joan daitezkeen, kanporatzen bakarrik. Eta ala ez bada, pazientziarekin hartu. Orduan. Honek zeraitik esaten dut hau, ze gurasoekin baldin bagaude mezua bidaltzen, goazen aldatzera, goazen hau egitera lehen baien, goazen urgentziaekin, bebai ikasi behar dutena da, seme alabekin egoten. Eta urgentzia horiek, pixkat gutxiagotzen edo, ez? Orduan, noiztik sentitzen zara horrela, baduzu planik hori atzo ikusi ginoan, ez da? Kezkei balio eman, erruki erakutzi laguntzeko nahi eta itxaropena, atzo ikusi ginoan bezala. Eta hirugarrena, atentzio deiak horrek ezabatu zure hizkuntza zure ahotik. Eta ez bakarrik, zure ahotik ezabatuta gero, zure pentsamendutik. Ez pentsatu atentzio dei bat denik, eta hau da supergarrantzitsua. Orduan, lehen esan dugu, galdetzea eta ez beldurtzea, ez da? Baina, bebai, gauzat esan behar duzuet. Prestatu behar duzue zuen burua, suizidioari buruz galdetzeko. Atzo esan nagoan, galdetu duzuen, hemen baldago baten bat hitz egin duela bere esan behala bikin inoiz, galdetu dion, ez hitz egin, galdetu dion zuzenean, zei galdera horiek edo antzerakoak, eta erantzuna, espero zan bezala, ezeskoa zan, ezeskoa izan zan. Hau beti gertatzen da. Ba, gauzat esan behar dutut, ez da bakarrik jakitea zei galdera horiek, baizik eta prestatzea zuen burua galdetzeko. Hau oso garrantzitsua da. Egin egin behar dozue, noiz baita egingo dozue, prestatu, noiz egingo dozuen, ze kontestuan. Eta albaldin bada, ez dadila bapatean sortzen den gauza bat. Bilatu lekua, bilatu bere espazioa, bai etxean, bere ziki etxean, eta jakin nola egin behar dozuen, espazio pribaua izan behar da. Zaiaztu, asko duzu bizitzeko, arreta abargatu nahi osu, astu pasako da, kritika dakar, kritika, hau kritika hutsa da. Ikusi, ze pentsatzen duten gure seme alabek. Gu galdetu dugu, eta galdetu geho, a ber, suizidio saiakerak egin dituzten gaztei, zer pentsatzen duten, edo zer ikusi zuten beraien gurasoen partetik, edo helduen partetik, zer nolako esaldia jaso zituzten. Eta nola aukaten buruan. Eta ikusi esaten zuten, gaurko gazteak bigunak zarete, edo gizki ohituta zarete. Esatea horrelako esaldi bat, ematen daudala inozentea, askotan esaten dala. Ba, ez dakizue zer nolako mina ematen duen. Eta are gaiago, nik egin ditut elkarrizketak, eta galdetu jet gaztei, olako zerbait zure aitak edo zure amak esate dutu nian, zer pasatu datu burutik? Edo, zure suizidio pentsamenduak areagotzen dira? Eta denek esate zuten baietzu.
edo ongo gozara, jarri pilak, venga. Azkenengo astetan hobetu zea matematiketan, irakasleak esan dozte jasko hobeto zaudela, jarri pilak. Edo, guazen pentsatera positiboa. Edo, gainditu egin behar duzu, fase bat besterik ez da. Alez, gaindituko dozu, pasako da. Ez pentsatu horrela. Hobeta, pentsamenduak joan egin behar dira. Gainean, lehen gunean, esan sosten ez, onartu egin behar direla. Eta, horrela okerreago tu besterik ez duzula egingo. Segi lanean. Animo, eutxi. Edo, bera, gauza bat bebai garbi esan behutzut. Ez zaite aina, ahula ez dakit, esan dozte ez da lagona esatea, baina pizka fuerti gau. Ez dakit, indar gehiagokin behar zaitugu hemen. Eta zuk indar raukazu, eh? Badakit indar raukazula. Edo, bera, nina ho, ze uste oso, bakarrik zukarakzoak dituzula? Nina ho hemen, bebai, kriston aso dauzkat. Behin egin nuen horrelako roelpegin bat, gizarte langile batekin, eta esan dutzen, zu pentsau gazte bat okazula horrean, eta izin behar duzula, zuziari buruz eta galdetu behar jatzula. Zei galderak eman izkion, adierazpen guztia, pa. Jarri zen aulkian, rolpegin egiten, beste bat egin nion gaztearen egiten, eta esan zion. Ni, honetan, kriston eskarmentu daukat. Amazazpi urtekin nire lagun batek kriston anfetapilo bat hartu zitsuan, igozan hor gora lasalbera eta bota zuen zuen burua. Nirekin konfidantza osoa izan dezakezu. Eta bestia galditu zen. Hori ze da. Beste muturra. Baina, eta nik, nik galditu zen horrela eta, a ber, guazen berrido, a ber, esan dutena da hitz batzu daudela, eta saldi jakin batzuk, eta ez goiaz, sobre, ez dakit nola esan, baina ez goiaz, ez gain bebestera, ez da behar dugula horrelako sekulako eraikuntza berarekin, bera pertsona hori laguntzeko, ez ez? Asko zere simpleagoa dela. Orduan, zure bizitza kontatzea, ez da egokizia. Horreatik, askotan bebai egiten dira akatsak, adibidez, autolesioak egin ditun heldu batek, esatea, mira, ni bebai pasaduna ban hori, eta autolesioak horrela egiten nintxuan, baina ero, hori da garai bat. Zertarako? Ez dugu lagunduko inor horrela. Ematen dago ezetz, eh? Ematen dago, bizitza horretatik, esperientzia horretatik pasatu duzulako, zerbait gehiago dakizula. Ez da lagungarria. Eta nire bizitza kontatzea seme alabei, ba... Ba ez. Ez du zertarako balio eta gaina bereko ja da. Zer orduan ez gara ari zure asuntoa hitz egiten, nire arazoi buruz ari gara hitz egiten. Edo ez zara besteengan pentsatzen ari, zure lagunengan, zure familiarengan, pentsau zure gurasoengan, pentsau zure aita eta aman. Nola sentituko dira? Hain zuzen ere, edo esatea, zenbat sufrituko duten zu ezaudenean? Hain zuzen ere, askok, gazte askok, pertsona askok egite dute, Jonek azaldu zuen bezala, buruaz beste egiten dute, besteen sufrimendua kentzeko. Zebai pentsatzen dabe, ikusi sekuentzia. Sekuentzia hau. Ni dauzkat arazoak, akademikoak izan abilondo, denbora luzean min mentalarekin nago, eskolan, egurra jasotzen dut, eta bilera profesionaletan esan didate aukazu erreal bata, esan didate zein garrantzitsua da zu egotea. Zer gauzak, aztertu behar dira danon artean.
Baina bakiru ze pasatzen bat lotxa sentitzen dutela. Ze esate dituzte berriro, errapikatzen dituzte egitu dituen akats guztiak. Nere gurasoen aurrean. Eta nik ikusten dut nere ama negarrez. Eta juten naiz etxera. Eta naiz kaka bat sentitzen naiz. Eta hori ja denbora luzean darama hor jota zua. Eta nere ama eta nere aitxa ikusten, lehen gunean niretzat oso inpantatia esan zen, nere aitxa ere bai negarrez ikusi nabala. Ba, bakizu ze, suizidatzeko joera handiagotzen da, pentsatzen duzulako, zure gurasoak, zu ez egoteak ekarriko duela bereke sufritzea. Lehen askotan esaten da, horre, koldarrak bakarrik dira, koldarrak ez. Suizidatzeko sekulako determinazioa berda. Ez balentria, determinazioa. Orduan, berekoia direla, koldarra direla, eta hori guztia, eta ez dutela besteengan pentsatzen hori gizurra da. Besteengan asko pentsatzen dute. Hasier, zuk esan zinua lehengo unian, gizki zaudela, ez da? Gizki zarela, orain kontatu duzun bezala, esan duzu, zure seme alabak suizidio pentsamenduak ditula, zure semeak suizidio pentsamenduak ditula. Beira, kultibatu behar den gauza bat etxean, da laguntzeko balioa. Laguntza bilatzeko balioa. Baina hori, gauza bat esan behar dutzut, ez dugu lortzen, soilik, zemea edo alaba medikura eramanez, edo psikiatraren gana eramana. Soilik horrekin ez. Ze galdera bat egin behar dut. Zu orain ez zaude ondo, ez da? Ez, no, ondo. Baina zuk laguntza bilatzen da oso. Ez, ni ez nago ondo, bera ez dagoelako ondo. Ja. Eta sabiz esaten, psikiatraren gana, psikologaren gana joteko ez da? Baina zuk erakutzik aldiozu geizki zaudenean psikiatraren gana eta psikologaren gana joten zaela. Hitzekin duzu horri buruz. Ez. Bueno, nire handria junda. Baina ez dugu partekatzen etxean, gure artean eta kitxo. Nola? Laguntza bilatzeko balioa esaten dugunean landu berda da, betiko egiten dugu. Larazoa, zuk daukazu, eta orduan gazi seinalatzen. Zo. Pentsa honik larazo honek azten aizela zu seinalatzen, nola sentitzen zea? Seinalatuta gela honetan, ez da? Eta seinalatzen nahi naiz bakarrik, eh? Eta gaine esaten baldin badutu, zuk arazoak dituzula, eta zuk datik zuz joan marzarela, eta zuk esaten baldin badutazu zer. Eta pekeren usteko, zer? Garo, ezken abila zerrakin zinalatzen. Orduan, nahi baldin badugu gurasok etxeetan laguntzaren balioa lantzea, bila desagun laguntza guk geuk ere bai. Eta bilatzen dugunean, esan zertan lagundu digun. Ez, esaten du batek. Nik ez du nire arazoak. Nire gurasok, nire seme alabekin partekatzea. Ze nire arazok pertsona dio. Bale, bai. Baina partekatzea zertan lagundu dutun profesional batek? Zertan, zerta zuartu zara, zer egin dozun diferente zure arazoak konpontzeko? Hori da balioa eskatzea. Hori da benetan laguntza bilatzeko balioa lantzea. Eta guk geuk egin behar dugu. Ez baldin modu hori egiten, litekena da gaztek ez egitea. Eta guazen bizitzera mundu errealean, ez? Ze ona den laguntza bilatzea. Eta guazen, bizkat hori elkarbanatzera, ez gure arazoak, hori ez. Baina bai nola gure arazoak konpontzen ditugun eta zer ondo jasotzen dugunean laguntza eskolatik. Ze eskolak asko lagunduena adibidez, neri.
Orduan hori egingo dugu, laguntza bilatzeko balioa landu. Eta gainera garrantzitsua da, zuen artean, beraien artean, ezta, laguntza bilatzea eta ematea. Ze hori izango da, sendotasunaren seinale bat. Bueno, bagoaz aurrera, bosgarrena. Arazoi aurre egiteko eta horiek konpontzeko trebetasunak landu. Hau oso polita da, oso polita galditzen da, ezta? Eta nola egin behar dut etxean, ideia ipez. Eta niri izan doztazu hau, eta nik ezin dut hau. Ba, beira, ez dut dut holan ezer magikorik esango. Eta ez dut dut jarri bihar holan zei amar eriketa hori egiteko etxean. Bakarrik gauza bat esango dut dut. Batzutan, gurasoak gara, nik deitzen dut, zuzentzaile ortografikoak. Osea, borrean sartzen zara edo, eta gorriz markatuta, eta orduan zoi, eta zoi, eta orduan zapasatzen da, testua galtzen duela bere zentzua, bere gorputza, eta orduan azten zara esaten, geizki idatzi dut, geizki idatzi dut, geizki idatzi dut, geizki idatzi dut, geizki idatzi dut. Ondo idatzi behar dut, ondo dut ama ez dut berri da egingo, ama ez dut berri da egingo, ama ez dut berri da egingo. Barkatu, barkatu ama, barkatu ama. Hau zan, gure garaiko emeaken talde bateko diskoaren eskaur musikarekin hasi gehiata. Bueno, ze pasatzen da hemen? Zuzentzaile ortografiko horretan, zuzentzaile patologikoa geha. Eta orduan gartzen duguna da, nolabit galdera esanguratsuak egitea. Osa, ez da inbeste etortzen dela arazo batekin edo, ez? Baizik eta da, eta zer egin dezakezu diferente, eh? Kusi galdera hutsa da, eh? Zer egin dezakezu desberdin egoera berdinean. Ez nabil esaten, zer egin dezakezu ezberdin egoera gainditzeko, hobetzeko, arrakasta izateko. Ez, nahi du jakitea zer egin dezakezu ezberdin. Proba egin. Arazo bat dator, arazo batekin dator, eta galde jozu. Zer indezakezu ezberdin? Horrela, eh? Zebatekiu zerbait, beraiek asko dakite. Eta gu gazela, benetan bide lagunak. Beraien garapen prozesuan. Orduan, berri do dinot, ez epaitu, eta seme alabek probatu egin behar dute. Probatu horretan, dialektika bat da sortzen da, ez? Aitorrak esaten zuen bezala, dialektika bat. Eta dialektika bat egizu zertan, gauza batzuk alaberrez aldatu egin behar dira. Alaberrez. Eta beste gauza batzuk onartu egin behar dira, utzi egin behar dira denbora batean. Ikusi, hor daukago, noiz bukatu ziren, noiz, gutxiagotu egin ziren autoestripuen ondorioz gertatu den ziren heriotzak. Puntuekin, radarrekin, kotxe beagoak, errepideo beagoak, edo Stevie Wonderrek kantatzen zuelako zi bebezunako konduzkaz. Segurtasun uala jarri zanetik. Eriotzak, beste gauza eta autoestripuak. Trampa dago. Eriotzak, segurtasun uala. Ez dago besteik. Neurri bat, eh? Eta zer da, neurri oso zorrota. Baina gaur egon, nik jartzen naiz autuan, segurtasun uala jartzen dut, eta seguru sentitzen naiz. Hau da, gauza batzuk aldatu egin behar dira, ala beharrez. Eta beste gauza batzuk onartu egin behar dira. Zerta onartu egin behar den gauza bat. Emozio desegokiak izatea, bai. Emozio desegokiak izatea, batzutan bultza egiteak ez du ezertarako balio.
da ibai bat bultzatzea bezala. Emozio negatiboak ulertu, ze emozioak jakintxoak dira eta zerbait adierazten ari dira, ulertu egin behar ditugu eta ez arbuiatu. Zeren eta hau adibidez gazten artean oso ohikoa da, batez be sufritzen dituen gazteetan, gazteekan, gazteengan. Eta zaitu da, ez dituzte emozio negatiboak nolabait saiestu egiten dituzte. Lehen gogunean saio batean daukan gazte bat eta zaten zostan, Alex, egin didazu hemen mindfulnesseko ariketa bat, eta joe, oso, hemen daukat emozioa, ez nahiz, eskatu nahi dut kentzea. Eta saldu notzan, zein garrantzitsua zan, zein garrantzitsua zan bebai emozio hori aurrean daukala begiratzea, tigreari begiratzea, ezta? Bueno. Interneta. Sare soziala, venga, guazen pizka-pizkatxo bat. Sare sozialak eta suizidioa. Bai, guazen nire, hori, txare sozialak, dana pikutara, pikutara. Baina horrela, hori konponduko litzateke, nire seme alaba, hortan gizki bilezkero, eta suizidazioarekin, jota telefonua, bon, kalera botako nuke, edo moztu internet. Bat, suizidio pentsabendu dauzkan gazteak, begiretzen dago interneten nola hiltzeko metodoak? Bai. Askotan? Bai. Elkar banatzen du nahi dut hiltzea esaidazu nola egin behar duten? Bai. Eta orduan alez, zer egingo dugu honekin? Ba, beira, elkarbanatuz gain, sare sozialetan bilatzen du norbait ulertzen duela. Hau da, beste gazte zaurgarri batzuen gana gerturatzen da. Eta orduan gazte horiek ulertzen dute. Sentitzen zaurrela, ez da? Normala da, eta ematen dutze baliozkotasun hori. Eta orduan zer egin dezakeguk, gurasok, bale? Baina metodoak, hau da, deseok isa da, ezta? Bai. Baina jakin behar duzuna da, zure SM-ak edo zure alaba bilatzen duela hor sostengua, emozionala. Baina zer egin behar dugu? Ez da bai datu. Zehazten baldin bazara, ezaten, ez ibili sare sozialetan. Sare sozialetan sare egun guztian, kendu hori, hartu, izkutatu, zer egite dute askotan gurasoek? Izkutatu egiten dutzen mugikorrak, izkutatu ordenagailua. Eta egite dutena da, sortzen duena da, sekulako amorrua eta gorrotoa. Eta orduan, ama, itxea, gorrotzatzen zaituztet. Eta orain, esan behar dutena, da proposatzen dizue dana, baina badekizu ze oso gutxitan itxe dozte kaso. Zein da egin behar dugun lana? Beraikin eseri, eta esan. Onartzen dut jakinda, sostengoa bihatzen dozula, eta bestetik metoak bihatzen dituzula, hau partekatu dezakezu, ala ez? Ez aidazu, ze alde honak bilatze dituzu interneten suizidio jokabereari dagokionez. Horrela. Ez, ze alde honak bilatze dituzu interneten, ba, zebe, ba, TikTokean ibiltzen naiz, ba, bueno, bakizu, bideoak pron, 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 eta jazta, demora pasa, ama. Suposatzen ez dagoela, riskurik, ez da? Ez ez. Suizidio pentsamenduak dituzu. Ez aiozu.
interneten, sare sozialetan, zeintzu diren zuretzat talde onak. Hori bakarrik egitea da zure semea, zure alaba laguntzea. Ze hasten da bere burua ulertzen. Eta orduan esango du, sare sozialetan bilatzen nahi naiz laguntza. Eta nola lortzen dozu zuk laguntza bilatzea? Ze bira, esan sostan ez dakizeinak autolesionatzen dala, eta horrek laguntzen dotzala. Eta ni hasi naiz egiten horregatik. Bale? Orduan jasotzen nahi da, pertenentzia bat, konektagarritasuna. Guazen jakitera zer da. Eta orduan, eta arriskuak zeintzu dira. Eta ikusi, ze arrisku ematen dotzu horrek. Konturatzen zea, ze arriskutan sartzen zea, ez aurreratzea eta esatea. Baina arriskua da, hau, eta hau, kontagiatuko zea, eta bestia, pum, pam, pum. Ez, hori gure hitzetan dago eta ez du hartuko. Eta zeintzu dira arriskuak, sorpresatuko duzu, zeren eta hasten da norberaren hausnarketa. Eta norberaren hausnarketa noiz hasten da, hemendik area pasatzen dugunean. Eta orduan hasten dut zakontatzen, ze arriskoa duzkan, eta bakizu zer, aldatzen da zerbait, hemen. Prekableatu horretan aldatzen da. Eta orduan, jasotzen dut, alde honak hauek dira, gustokoak ditudan gauzak hauek dira, baina tamales bebai, arriskoak hemen daude. Guazen hausnarketa egitera horri buruz. Zer egin dezakegu, hori beste mugu batean bilatzeko. Badukazu. Eta orduan, zer egingo dugu, ez demonizatu hainbeste sare sozialak. Lehen esan dut, segurtasun mugala jarri behar dugula, ezta? Beste aipamen bat. Ala beharrez egin behar dien gauzak. Jonek aipatu du, gogoratu, suizido saiakera bat egiteko, saiakera bat egiteko, zein dan datu esanguratxo bat, alkohola drogak, bai? Eta beste bat, eta hor gurasoek asko daukate esateko, Loa. Hau oso garrantzitsua, jakin behar dozu. Eramaten baldin badu mugikorra. Gabetan, ez da soilik interaktzen nahi dalako ez dakiz zerenekin eta zuzare horrekin beldurtuta. Ez, gaitu honek egiten duelako loaren nahazte bat. Eta ez du lorik egiten. Eta horrek aurreratu egingo du, eta nolabait egingo duena da, bultzatuko du suizidio saiakera bat egitera. Eta hori da holan, ekuazio bat da. Hori alabeharrez aldatu behar dugun gauza bada. Alabeharrez. Beste gai bat konplexua, ja bagoia zubatzen, lasai. Naiz eta bosgarrena izan egingo dut jauzi bat. Bosgarrena, autolesioak. Eta zaitik sartzen dut hau hemen. Pedro, aipatu duzu ez autolesioak, ezta? Oso kezkatuta zaudela. Alaba badakizula autolesionatzen dela. Sekorta! Eso, sekorta. Txar alda erabiltzea bere gurasoen artean gazteek erabiltzea duten hitza? Ez. Si te dice se corta, bien, puedes hablar de cómo te cortas. Ez gara jungo, autolesio ez suizidak egiten ari zara, ez da? Ez, baina, bueno, hau, izaleke tontokeri bat, baina ez, gazteekin lan egiten baldin badozu, badakizu bere hizkuntza erabili behar dozula. Pero, bere hizkuntza erabili oso ondo. Gaur ez dugu honen gainean, gaur gabiz suizioari buruz egiten, bakizue autolesioak oso garrantzitsua direla, ze horrek dira suizio saiakeraren ataria. Baina honek merezi du atal berezi bat. Eta gaur ez dugu landuko hemen. Ondo ditzen melin bazaeten saio honekin, beste bat egingo du autolesioi buruz. Baina gauza bat esan behar dut zuet. Autolesioetan, autolesioak ziklikoa dira. Eta guk daukagu asko egiteko etxean.
etxea. Eta jakin behar duzu hori. Orduan, animatzen zaituzte, datorren astean, edo eskolari eskatzea beste ikastarotxo bat. Baina ala eta guztiz ere esango dut gauza bat, autolesioen erregulazioa, autolesioen funtzioa, erregulazio emozionala da. Hau da, zure alabak, Pedro, erabiltzen ditu bere emozioak kudeatzeko. Hori, estrategia desegokia da, bainoski. Hortan, erakutzi behar jau, erakutzi behar jau beste estrategia batzuk. Nahi zu jakitea zeintzuk? Etorri. Bai? Zei, zeme alabei eskatu aholkua. Eskatu aholkua. Guk hori pazientekin egiten dugu. Pazientekin egiten dugu. Eta ez bakarrik. Ja gare pizkat bideo guretzean eta ez dakigu esebe, ja pizkat nundi jo eta... Eta zuk zer egingo zenuke egoera honetan? Eta batean, emate dutu ideia bat osona. Nerabek ere bai. Kontutan izan, iradokizuna galdetu. Suizio pentsamendu dituzte. Zabizte elkarlanean, eskola sistema. Sortu dozu eia empoderamiento hori. Orain, galdetu. Eta zer egin dezakegu bebai hau hobetzeko. Danon artian. Zazpi, ez katastrozifikatu. Eta horrela da, eta oso garbi izan behar dugu. Ze, ikusi, gaur hemen gaude, ja emaitzen oia, bano ja, ja, dida batean. Ikusi, gaur hemen gaude, eta iruron artean, bagizu zer daen goza garrantzitsuena, suizidio jokabidearen kudeagarritasunari buruzari gara horrela gabiz planteatzen. Eta oso garrantzitsua da, ze honek ekartzen duena da aldaketa. Horrein dela gutxi, egon gara jonek eta bisok, bebain ematen ikastaro batzuk arrera egoitzetako langilekin. Sorpresa hartuko duzue, baina hauek ikuspegi berdina zaukaten. Erabat psikiatrikoa, erabat heldu ezina. Eta egiten zuten azan, horrelako egoerekin, hauek maizago, pum, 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 eta sistema horrela. Eta erakutzi diegu nola ezitu beraien etxeetan, eta gauzak aldatzen ari dira. Orduan, esaten duen lehenengo gauzada, ez katastrofizatu. Eta ez katastrofizatu horretan, gauza bat, gomendio bat. Eta oso garrantzitsua da. Ez egin kontraturik, seme alabekin. Zer da kontratu bat egitea? Urrenko zei hilabetetan, papenean sinatu behar doztazu, ezarela suizidatuko. Bueno, bau kontrajarrita dago, bale? Kontrajarrita dago. Sortzi, sentikorra erruki horra izan. Onartu ez dituzula erantzun guztiak. Eta honekin esan dutena da, batutan, gure buruari esan behar dizkiogula gauza batzuk, adibidez, onelakoak, ez? Sufriteko garaia da hau, egoera honek benetan min ematen dit, ez nago bakarrik, sufrimendua bizitzaren parte da, bai, tala da, eta nire buruari min ematen ari atzaio. Gale? Orduan, batutan, gurasok egin behar duguna da, bai, erruki pixka bat izan gurekin. Eta, empatia fenomenologikoan landu. Zer da hori? Ikusi, sentikortasuna juten da pizkanaka-pizkanaka epeltzen eta gukatzen. Eta orduan, zatik da, zeberai egazte askotan mantentzen dituzte jokabide desegokiak, jokabide irriskutsuak. Eta nahiz eta gu kalegin alginak egin, egundokoak eta bi, ez dira aldatzen. Eta orduan, empatia hori juten da gutxitzen, sentikortasuna hori juten da gutxitzen. Horrela sentitzen baldin bazara, bilatu laguntza.
norbaitekin hitz egin, ze ez haude ondo. Eta bukatzeko, autonomia sustatu, seme alabak ezin ditugu izan kapsula batean sartuta, ez da ona inoiz izango. Eta hamarregarrena eta azkena, osasun langileekin eta eskolarekin, osasun langileekin eta eskolarekin lankidetzan ibili. Ez joan eskolara, soilik, ez atera segizki egiten duten eta oztopatzera lana. Eta bukatuko dut honekin, eta suizidio saioa egiten baldin badau, hitz egin egin behar dugu. Mila esker.